Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, ekuazio linealen sistemak ebatsiko ditugu laburketa metodoa erabiliz. Gogorotzen badugu ekuazio linealen sistemak ebasteko 3 metodo ditugu. Ordezkatze metodoa, berdinketa metodoa eta laburketa metodoa. Bideo honetan laburketa metodoa azalduko dugu eta ariketa bat ebatsiko dugu metodo hau erabiliz. Metodo hau erabiltzeko bi ekuazioen ezezagun bat prestatu behar da koefiziente bere izateko bi ekuazioetan. Orduan, bi ekuazio horiek prestatuta daudenean, kenketa bat egitean termino hori ezeztatzeko eta ondorioz ezezagun bakarra duen ekuazio bat lortzeko. Kasu honetan, ze ezezagun prestatuko den kenketa egitekoan ezeztatzeko gure aukeran geratzen da. Kasu honetan guk ikusi behar dugu zein izango den, ze ekuazio biderkatuko dugun gutxiago edo gehiago, laburketa errezagoa zailago egiteko. Kasu honetan, ariketa basteko bi koefiziente aukeratuko ditugu. Kasu honetan 3 eta 4 izaren izez ezaguna aukeratuko dugu eta bi koefizienteak berdinak izatea lortuko dugu. Horretarako zer egingo da? Ekuazio osoa bider zenbaki bat egingo da. Baina ekuazio osoa bider zenbaki bat egitean, termino guztiak bider zenbaki hori egiten dira. Orduan, zer egin behar da kasu honetan? 3 eta 4 arteko MKT egin. Kasu honetan zein da 3 eta 4 arteko MKT? Kasu honetan 12 izango litzateke. Orduan, horretarako zer egingo dugu? Guk lortu nahi duguna izango da izan 12 koefizientea. Orduan, horretarako ekuazio honetan, hau lehenengo ekuazioa deituko diogu, eta honi bigarren ekuazio. Ondorioz, berdinak izateko egingo dugu lehenengo ekuazioa bider 4. Eta ondorioz, hemen egingo dugu bigarren ekuazioa bider 3. Orduan, ikusiko dugu 3 bider 4, 12, 5 bider 4, 20, eta 76 bider 4, 304. Orain, behin egin duguna biderketa lehenengo ekuaziorako, bigarren ekuaziorako egingo dugu berdina. Kasu honetan, 4 isa bider 3, izango da 12 isa. Ikusten dugunez, hau da lortu nahi duguna, koefiziente berdina izatea. 3 bider minus 2 minus 6 i eta 6 bider 3 18. Orduan, behin biderkatu ditugula bi ekuazioak, ikusten dugu koefiziente bera dutela isa koefizienteak. Orduan, egingo duguna izango da kenketa bat, eta kenketa honen ondorioz isa terminoa ezeztatuko dugu. 12 ken 12 egitean 0 isa lortuko dugu, eta 0 isa ez dugu kontuan hartuko. Hurrengoa, 20 i ken minus 6, minus eta minus plus, orduan 20 i gehi 6 i, izango da 26 i. Eta, kasu honetan, 304 ken 18, izango dira 286. Ondorioz, iren balioa aterako dugu, iz ezeztatuko dugu, eta ekuazio honetan bakarrik i terminoa daukagu. Orduan, i izango da 286 zati 26, kasu honetan 11. Behin, iren balioa lortu dugula, aukeratuko dugu bietako ekuazio bat x-ren balioa lortzeko. Baina, kasu honetan, bi ekuazioekin lortuko dugu izaren balioa ikusteko berdin duela zein ekuazio aukeratu emaitza lortzeko. Kasu honetan, lehenengo ekuazioa hartuz, izaren balioa lortuko dugu. 3 isa gehi 5 i berdin 76. Orduan, 3 isa gehi 5 bider 11 berdin 76. Kasu honetan,
Hiru isa izango da 76 ken 55, eta ondorioz isa izango da 21/3. Kasu honetan isa 7 izango litzateke. Hau izango litzateke isaren emaitza, baina bigarren ekuazioarekin frogatuko dugu ea ondo egin dugun eta ea emaitza berdina lortzen dugun. Horretarako bigarren ekuazioa hartuko dugu, 4 isa ken 2 berdin 6. Ondorioz, 4 isa ken 2 bider 11 berdin 6. 4 isa izango da 6 gehi 22, isa izango da 28/4. Kasu honetan, isa berdin 7. Ikusten dugunez, berdin du bietako zein ekuazio aukeratzea behin ezezagun bat lortu dugula, bietan emaitza berdina lortuko dugula. Hau izan da guztia, gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.